Suhiltzaile bat dugu lehenik eta behin gurekin igandean joan zen Valentziara, astelenean joan zen Valentziara, hobeto esan da, eta gaur iritsi da etxera gurekin da Egoitz Urbe. Kaixo Egoitz, arratsaldeon. Ongi etorri Egoitz. Astelenean iritsi zineten Valentziara, oso okerrez baldin bagaude, zer sentitu zenuen, han ikusi zenuenarekin? Bueno, inoiz ikusi gabeko zerbait ez da. Azkenean izan zen Valentziatik zubia pasa bestaldera eta inoiz ikusi gabeko zerbaitekin topatu ez. Eta lehenengo gauza isiltasuna, kaleko isiltasunak horrek asko unkitu gintun. Eta bertara iritsi zinetenean zer da egin zenuten lehenbiziko gauza? Bueno, gune bat eman ziguten lan egiteko. Euskal Herritik junginan suhiltzaile zerbitzu desberdinei bakoitzari gune bat eman ziguten. Eta, bueno, lehenengo gauza pixkat egoera nola zegoen ikusi eta lehentasunak ikusi eta lanean hasi lehenbailen. Isiltasuna aipatu duzu lehen, hango herritarrak nola topatu zenituen? Triste, nora ezean, laguntza beharrean, eta, bueno, jendearekin egoteko eta laguntza beharrean bai. Nola hartu zaituztete, beraiek, zuek laguntzera joan zaretenak, horreztakigu harremanik egon ote den zuen artean? Bai, asko. Oso eskertuta. Egun guzian zehar, jendea etorri zaigu, eskerrak ematera, errepidean juten ginean, kotxetatik, afaldetzea juten ginean, jendea hurbiltzen zen, oso eskertuta. Patu duzu isiltasuna ez, eta ez dakit oso zaila egiten zaiten mendikan egoera irudikatzen, eta bertakoek isiltasun hori hausteko badute premia alegia, badute ustutzeko premia hori badute, edo zer da, haserrea, impotentzia, mina, zer da sentitzen dutena? Nik uste dut atxekabea. Iritsi ginen goizean goiz, laguntzeko gogoa genuen, goizeko 6 altxa ginen, ara iritsi ginen, kalean oso jende gutxi, kalean zebiena burumakur, baina, bueno, gero harremana egiten genuen bezala jendeak kontatzeko behar asko zeukan, hitz egiteko, psikologo lan asko egin dugu ere, bai. Zelanetan aritu zarete? Bueno, batez ere, ez beharra gertatu eta hainbeste egun pasatzen denean, baina gure lana batez ere izan da garajetatik garajeak eta bajoetatik ura ateratzea. Hori izan da lan nagusia. Horretarako material berezia eraman beharko zenuten noski, ze tresna ibili dituzue edo? Batez ere ura xurgatzeko pompak eraman ditugu, hauek martxan jartzeko argindarra sortzeko makinak, batez ere hori, eta gero beste tresna batzuk, palak, erratzak, eskuko erraminta batzuk, eta gero burnia mozteko eta olako gauzetarako beste erraminta batzuk. Baina batez ere bagenekin zertara agindua zen eta pompak eraman ditugu. Eta ezagutu duzu bereziki unkitu zaituen histori horik? Bai, bueno, asko egon dira. Aipatzeagatik, hirugarren egunean han geundela, hurbildu zitzaigun aitonamon batzuk, oraindik beraien bajoan sartu gabe zeudenak, eta ez zutela aurkitzen persianistarik, persiana iriki ahal izateko. Ze aurkitu geha bajoetako persianak erabat ondatuta, ezin ziala ireki, eta beraiek nahi zuten persianista bat barrura sartu ahal izateko, ezta. Eta ez zuten aurkitzen. Eta lagunduko genien. Baina beldurrarekin, gu beste lan batzutan ginala eta ez zuten ere molestatu nahi, ezta. Eta, bueno, azkenean sartu ginen, lagundu genien, harreman asko egin genuen beraiekin, eta, agurra ere polita izan zen. Horrek esan nahi du, Egoitz, batetik dagoela koordinazioa eta planifikazioa antolakuntza esango dugu, baina bestetik improvisazioa ere, bai, ez da? Horrelako gauzak sortu egiten dira. Bai, azkenean guk genuen lan nagusienetako bat lehen egunetan, ia 100 plazako garaje bat goraino urez beteta zegon eta hori ustutza zen. Eta momentu hori iritsi arte oraindik ez zen inor sartu garaje horretan, ez genekien zerrekin aurkituko ginen. Eta horretik ordu askotako lana geneukan, ze ur guzi hori ateratzeko ordu asko ez. Orduan,
Han ordu asko emate horrek sortu ditu harreman asko, han inguruko bizilagunekin, etorri zaizkigu laguntza eskatzea beste gauza askotarako, eta bai, sortu dira harremanak. Aipatzen, markatu emaialean, aipatzen ari zara demora guztian ura, ez da, nik, lokatza, buztina irudikatzen dudana, ez, eta ez dakit, ez, suhiltzaileak eta ez, hemen urriltzailea etortzen zaita aldiro, ez da, joku hori, eta ura ateratzeaz gain, lokaztutako ura ez ezik izango dira, bestelako gaiak ere atera beharre, ubideak eta prest daude gero hortik ateratzen duzuen guztia bideratzeko? Bueno, gure arazoak ere eduki ditugu, zentzu horretan, eta bueno, moldatzen gea, modu batera edo bestera, baina bai seguru etorkizunean edukiko dute hor ere arazo larriak. Egoitz, orain ikusten ari gani irudi honetan, autoek R marka dute, horrek esan nahi du, begiratu direla, eta barruan etzegoela inor. Bai, iturri desberdina daude, baina bueno, manejatzen diren zifren artean 40.000 ibilgailu kaltetu aipatzen dira, eta bueno, oso impactantea da, errepidean zoazela bi aldetara horrela bere biak ikusten dira, eta karo, lehen momentuetan ibilgailu guzi horiek begiratu behar da, norbait barruan badenez, eta erabiltzen den tekniketako bat, hori da, ezta. Kotxe berdina bi aldiz begiratu eta denbora galdu beharrean, R hitza jartzen da, revisado esan nahi du, eta horretarako da denbora irabazteko eta aseguratzeko ibilgailu guztiak begiratuta daudela.